Barkatu, Ane, lo hartu dut. Mikel, haze tximak. Esan dizut, lo hartu dut. Ez dut orrazteko denborarik izan. Egunen batean nik orraztuko dizut hilea. Zer, hilea paintzailea zara? Oso trebea naiz, bai? Laguna askori moztu diet hilea. Ba, nahi duztunean, ni prest nago. Gaur arratsaldean? Konforme? Tira, hasteko prest? Ez dakit, Ane, seguru zaude? Dizut ezer egingo. Pixka bat txukundu besterik ez, konponketa txiki bat. Zukala badiozu, fidatuko naiz. Jarri musika pixka bat eta utzi niri lanean. Horrela... Eta kitxo! Ea, zer iruditzen zaizu? Wow! Ze dotore! Artista zara, Ane. Guapo zaude, bai? Mila esker. Barkatu. Ja esoko dugu hau? Bai.